Arrazistak gu argi ikusten dugu arrazismoa urrun gertatzen denean. Baina zer gertatzen da Euskal Herrian? Kontziente algara arrazializatutako gure herrikidek bizi duten diskriminazioaz. Nolakoa da gazte arrazializatua izatea 21. mendeko euskal gizartean. Arrazismoaren aurpegi ezberdinak beraien azalean bizi dituzten 3 lagunekin egongo gara gaur. Ane Zuazu Bizkar naiz. Ongi etorri Zulora. Kaixo, Jon, Leo eta Oiane, arrazializatu etiketa jarri dizuegu, baina ez dakit hori ere ezote denez. Zurion eta gainontzekoen artean bereizteko daukagun joera hori, edo nola ikusten duzuen, eta sarri ezote dugun, ez? Geuk ere, kontuan hartu gabe uzten, badirela etiketa horren azpian, jatorri ibilbide eta bizipen oso diferenteak. Ez dakit, Oiane esaterako zuk etiketa hori eroso sentitzen duzun zeure bezala, edo etiketa horren pean eroso sentitzen ote zaren? Bueno, nire ustez, hasi beharko ginateke arraza kontzeptua definitzen. Biologiatik ez dago definituta zehazki zer den arraza, ez? Osea, arraza kontzeptua berez ez da termino zientifiko bat. Baina beste aldetik, nik esango nuke pertsona arrazializatu gisa, salka genezakeen, eraso arrazisten objektu izan dezakeen pertsona hortaz, identifikatua sentitzen naiz terminoarekin. Oso ondo azaldu duzu ez, nola arrazakeria pairatzen dugun gorputzak izen bat izateko, ez? Nolabait txuritasun kontzeptua dugunez, bestea. Osa, muten dau hitza bakarri dela, o jendeak hipotesi bat dela, baina gero da eguneroko gauza bat, eta azkenian etiketa horren atzian, azkenian beti dagoela presio bat, eta presio bat pagabia dela. Oiane, ari ginen hausnarketa batzui eta bueltaka, baina esaten zenuten, ez? Bakoitzak badaukala pixkat bere bizipena. Zure kasuan zein izan da, zure bizi ibilbidea? Bueno, nire aita Kamerunetik dator, eta nire ama Laudiokoa da. Txikitatik bizi izan dut gauza natural bat bezala nire kolorekoa izatea, eta nire familiare nire kolorekoa izatearena. Baina gero iritsi nintzenean, ni Madrilen bizi izan nintzen 4 urtez, eta iritsi nintzenean Laudiora, hasi ziren komentario horiek de negra, edo adibidez liskar batean nengoenean, erabiltzen zuten hori iran gisa. Eta, igual momentu horretan konstiente izaten hasi nintzen, en plan, igual ez zela gauza positibo bat, edo gizarteak ez zuela ikusten gauza positibo bat bezala. Ez dakit, Jon, zure bizipena antzerako izan den edo ikusten ote Pixka zaren? ezberdina, ez? Ni Donosti jaio nintzen, eta gero nire gurasoak hartu zosten, Donostitxik eta Bergara eroan zosten, nita Arrebia, eta hori, hasieran amak izan zoztan igual, ez? Bergara heldu ginen, igual lehengo morenua ginela, eta azkenian ezagunakin ginela bai, ez? Eta horre nezagotena inguru giro hortan eta horre igual lagundu ozta, ez? Jendea txikitatik ezautu ozta, zentzu hortan jendeak ez ozta igual o galdera ikin, o tratu txarri jaso, ez ebe. Leo, igual zure ibilbidea da pixka bat ezberdina edo igual ez ezberdinegia? Igual pixkat ezberdina. Migratzaia naiz, Guinea-Ekuatorialen jaio nintzen, eta sortzu urterekin izan zen hona etorri, ez dakit nork erabakik zuen, baina izan zen pixkat, haizu, non bazarela Suizebarekin, bale? Noiz, igual bihar edo etxe edo, pixkat zu jakiteko, igual aeroportuan harrituta baldin bat zaude, horregatik, ez? Eta hori, etorri nintzen berarekin bizitzera, eta hori izan zen han jaioa, eta hemen familia berri bat, nola baita. Ez dakit, zuen hiruron artean adibidez, zerk berdindu zaitzaketen edo zerk ez berdindu, edo esperientziak baute daukan horretan zer ikusirik? Naiz eta guztiok arrazakeria sufritu, gure arrazalizazio motaren arabera, errealitate oso desberdinak izango ditugu. Ez da adibidez berdina adoptatua izatea edo pertsona migratu baten eta hemengo pertsona baten ondorengoa edo seme-alaba izatea,
ez da gauza bera, jasotzen duzun erasoak ez dira berdinak. Baina, bai, nire ustez dagoela batzen gaituen gauza bat dela bizi dugun egoera eta bizi ditugun egoerak kasu askotan oso antzekoak direla. Zuk esan duzun bezala, ez? Osea, badaukagula aman komun puntu bat, ze pertsona txuri batentzako gu gara garena, ez? Eta ez dut desberdintzen, hemen jaioa, ez jaioa, adoptatua, osea, ikusten zaitu, eta ja, badauka kalifikatibo bat zuretzat. Gauza horiek gertatzen zaizkizunean, esaten duzu zergatik gertatzen zaitau, eta hasten zara informazioa bilatzen eta konturatzen zara ez zarela bakarra. Niri hor pasau jata adibidez, zu esatu zu, segaitxik pasau janderi hau, ez? Nik beti ez dut hartuela galderak, igual, pentsaot, momentuan pasau jaten hori, zozen normala dala, eta gisa esan gaztea nintzenian eta ez tozu jatzen baten buelta gauzei, ez? Igual gaztea zarenean saiatzen zara batez ere arazoa tapatzen, eta azten, eta ez duzu zure buruari galdetzen zergatik gertatzen zaitau. Hori da. Eta gero konturatzen zara, zerbait sistematikoa dela. Bai. Baina hori ja nagusiagoa zarenean, ez? Bai, niri beti apartau izan dut, ez jarri nire gainean olako gauzak, ez? Osa, ez duzta pixau motxiliak erabat esateko olako gauzek, izkina batela gatzozu, baina gero ja, bazterra bete itzen da, eta ja, hartu jarra da gauzoze. Claro, azkenean min egiten zaituzten gauzak dira, eta jarrerak dira, eta komentariak dira. Igual beste baten harrapatzen dut, eta hori, igual, ez tozu ikusten ondo, ez totzule importa. Claro. Gero ja, gauza ja azteza igual baloratzen, joaten zara arazoaren sustraira, ez? Bai. Zer gertatzen ari da. Zergatik jasan behar ditut nik gauza hauek eta nire lagunek edo nire zirkuloak ez. Beti da, igual ni naiz, nire kontu bat, edo igual nik ikusten dutume, eta baita ere normalizatzen duzula. Eta hartzen duzu normaltzat hartzen duzu, eta egunerokoa, ez da bezona zaizki. Igual ez zaude ados, baina ez dakizu zergatik. Igual deitzen bazaituzte adibidez ezakit beltza edo puta negra edo jo kise. Igual badakizu gaizki dagoela, baina ez duzu identifikatzen erasoa arrazista bat bezala. Hemen Bidaso aldean gaude, Bidasoako bokalean, 2018tik ona, Bidasoara etorkin gehiago iritsi dira, Mediterraneo zentraleko bidea itxi zelako eta hegoaldeko mugako bidea indartu zelako. Orduan sortu zen Irungo Harrera Sarea, ikusten genuelako jende honi eskubide guztiak jasartzen zitzaizkiola, ez zutela inungo eskubiderik aukerarik eta konkretuan ezin ziala pasatu Irundik Hendaiara. Gure erakundeek egiten duten harrera ez da nahikoa. Triaje bat egiten dute, ez dituzte persona guztiak hartzen eta asko kalean uzten dituzte. Horrek ze eragiten du? Zaurgarritasuna handitzea. Eta guzti horrek azkenean zer eragin du? Hildakoak Bidaso aldean. Bidasoan aurten 3 hildako izan ditugu eta hori onartezina da. Heriotza hauek Mediterraneoan eta Kanarietan gertatzen direnak bezala ez dira gertakari isolatuak. Heriotza hauek arrazoi batzuk dituzte eta erantzule batzuk dituzte eta dira aplikatzen zaizkien politika migratorio arrazistak. Erakutsi dezagun Euskal Herria herri solidarioa dela eta nik hala uste dut ze gizartean hori ikusten da eta bestela ikusi ditzagun mugimendu sozialak, Irungo Harrera, Donostiko Harrera, Bilbon dauden mugimendu asko dago Euskal Herrian, solidario gara. Erakundeek begiratu dezatela eta entzun dezatela herri mugimendu hauek esaten dietena eta aplika dezatela benetako harrera bat. Orain ez da egiten. Argi ikusi dugu Euskal Herrian ere badela arrazakeria, baina egia da batzuetan badirudiela errazago altxatzen dugula ahotsa, ez? Urruti gertatzen direnean arrazakeria gertaerak, urruti gelditzen zaigunean indarkeria hori. Zuri adibidez, Leo, askotan entzuna dizut, egunero gertatzen den zerbait dela violentzia arrazista, ez dakit zure esperientziatik edo nola bizi duzun hori? Normalean badago normaltasunaren barruko violentzia bat, eta gero deitzen dugu violentzia, como giakoan ateratzen denean eskemetatik eta esaten dugu, hori violentzia esan da, ez? Baina azkenean egunerokoan normalizatzen dugu. Aurreko astean bizi izan nuen bat izan zen, gizarte zerbitzuetara joan, eta hango langile batek, segurtasunean ibiltzen zena, tipo jarrera, hori ez dakit nola esan, jarrera oso arrazista batekin, hizkuntza oso bortitza batekin, eta
Osea, ez zuen ez da ni entzun nahi, kanpora bota ninduen, gero polizara ditu zuen, eta han izan zen eskandalo hutsa, eta ez daukagun nahikorik instituzioetatik jasotzen ditugun indarkeriarekin, kalean jasotzen ditugun indarkeriarekin, eta baita ere kasu honetan gizarte zerbitzuetan ere indarkeria hori jasotzen dugu egunero, ez? Eta bai indarkeria hori, zuzen jasotzen dugun indarkeria hori, oiukak edo tratu txarrak, zuzeneko tratu txarrak, baina nik ere indarkeri bezala hartzen dut ere inguruak zer normaltasunekin jokatzen duen, nola onartzen duten, osea, ez nola mantentzen den eta nola legitimatzen den indarkeria hori, eta gero jaso duen erantzuna izan zen, nik igual beste modu batean hori guztia aurreztua nuela, beste modu batean jokatu ze, eta baita niretzat ardura. Orduan pixkat, ez dakit, indarkeria egunero, beti. Gustotelako gauzetan askotan biratzela beti kanpora, ez? Hartzen dugula kanpotik, eta betetzen dugu sare soziala eta gua eta beti kanpuan, estatu batuetan, eta beste puntan pasatzen dien gauzak, eta azkenian gero etxean bertan daukou, ez? Migranteak etortzen direnean Afrikatik, eta hilketak gertatzen direnean edo itsasontziak hondoratzen direnean eta jendea hiltzen denean Mediterraneoan, kasu horietan ez dugula ahotsa altxatzen. Eta hemen ez daukagu kontzientzia hori eta ez ikusiarena egiten dugu. Azkenean, gure, eta iruditzen zaigu una lokura, ez dakit, pertsona beltz bat, pertsona zuri batek estatu batuetan polizia deitzea dagoelako pertsona beltz bat bere lorategian edo ez dakit non, baina oso normale, iruditzen zaigu jendea izatea bazterkerian, ez du esan duzun bezala, jendea izatea ez dakit lan prekarioetan, jendea izatea fresak landatzen edo landan jendea izatea modu oso prekarizatuta edo normala da zure etxean izatea zure amona zaintzen emakume migratu bat 24 ordu, supernormal eta ez da bortitza eta ez. Nolabait ikasi dugu begirada horiek identifikatzen, nik badakit pertsona bat arrazista dela begiradarekin, berak ez du ezan behar betatu paiz, ez dakizter. Orduan, sentsazioak, energia, begiradak, gauza ez berbal horiek frogatzea, azaleraztea, identifikatzea, oso zaila da ez, askotan, da como, ez dakit, pasean astean gertatu zitzaidanaren aurrean. Claro, nola esango dut gorroto delitu bat dela ez badu esan negra de mierda. Ez? Baina nik sentitu dut gorrotoa, eta nik ikusi dut gorrotoa bere begietan. Eta inguruan zegoen guztiak ikusi du gorrotoa, ez? Baina nola azaleratu edo nola transmititu hitzetan eman ez dena. Bakarrik zu eta pertsona txuri erasotzaile artean gertatu den hori. Zuk sentitu duzuna, berak transmititu dizuna, oso zaila da. Eta gaina ontsi jartzen naiz, zuen azalian, eta bakoitz zuzarete zuen esperientzia kontatzen da, justo nik adibidez ez dut euki olako irain, olako zuzeneko olako gauzak ez dut euki, ez? Den esagot, suerte hori. Esan duzuna ez sorte ona, amorro ematen dit esaterakoan sortea izan dut, ez? Ez dakit... Eta kotxe hartian, esaten dut, baina. Ez niri, nik ere esaten dut. Ikusi nuen Instagramen ez dakit nork, askotan, hain ohituta gaude tratu txarre edo tratu zehatz batzuk jasotzera, que tratu normala. Eta minimoa jasotzen dugunean da, como, ze ondo, ze majoa, ze ez? Hombre, nik adibidez azkar identifikatzen ditut jarrera razistak. Adibidez, behin gertatu zitzaidan hegazkinean nengoela, bi emakume zeuden nire alboan, eta ari ziren euskaraz, eta ari ziren hitz egiten nire iari buruz. En plan, emakume honek zorriak dituenean nola egingo du? Bila moztuko du edo? Eta nik entzun nien. Eta ez nekien zer egin, claro. Zer egingo dut, en plan, beraiei hitz egin, en plan, ulertzen zaituztet. Angry Black Woman, mesedez lasaitu, Hau ez dela inzibilizazioa, hau gauz dela zibilizazioa. Ez hori da erantzun. Ja, baina, karo, eski... Bai, ematen du amorro. Kriston polloa montatu nahi ez. Beti ezin sagratu isildi bez. Osea, nik begiratu nien eta beraiek kontratu ziren. En plan, nik entzun niela eta ulertu niela. Eta, adibidez, nire aitarekin noanean, batez ere, gauza horiek ere maiz gertatu izan zaizkit. Adibidez, aireportuan arrazoirik gabe gelditzea eta identifikazioa eskatzea eta bat.
pues gauza horietan sumatzen duzu arrazismoa, ez? Eta horregatik, pues nik azkar identifikatzen dut jarrera arrazista bat. Arrazista ni, Maroko arrez disfrazatzeagatik? Herrialdeari omenaldi bat da. Etzen dituzten ikusi nire argazkiak kaleko umeekin? Gainera, ia denoi ekarri nizkizuen bertatik jantziak eta besteok, jarri trapu batzuk eta listo, sin mas. Kultura bat maitatzea arrazista? Nik esango nuke bastante anti-arrazista dela. Ei? Zer? Bai, arrazista da. Jo. Aipatu dituzu ez, hainbat ardatz edo zeharkatzen gaituzten hainbat kontu, zenbateraino eragin dezake ez, arrazaz gain generoak edo klaseak edo migratu izateak edo ez izateak, ez, norbere bizipen hori. Bueno, nire ustez generoak bai eragiten duela. Ez da gauza bera, nire nebak jasaten dituen gauzak eta nik jasaten ditudanak. Osea, niri adibidez, ohituta nago ligatzeko aplikazioak erabiltzeari, adibidez Tinder eta hori motatako aplikazioak. Eta askotan gertatu izan zait, esatea komentario batzuk nahiko alarmanteak, rollo. Ez naiz inoiz egon emakume beltz batekin. Gustatuko litzaidake probatzea edo. Ez dakizue gertatu izan zaizuen, baina eske... Nire izan olako gauzak eja pasau, Osa... Igual dago faktore bat, beste faktore bat dela emakume arrazalizatua. Osea, ez da nahi dut ez da gauza bera gizona emakume edo bestelako zerbait izatea. Osea, esperientzia berdina, osea, desberdina. Osea, zure izango da, pues, tipiko, ez? Zaskibaloia, rap, eske ezagutzen duzu 50 Cent, eske nola daukazu zakila, bez horrelako kontuak ez? Pues el starter pack de gizon razalizatu... Zer askotan kontra pasatzen da, ez igual koloria gaitxik emute dauzkozula botere batzu de... hori atletismoan. Bai. Kirolia, no? Biltzazarenez. Biltzazalako horre mota dauzkozula boteriak, ez? Ja. Hor Segura eskizako makina bat. Baina gero kalian agutxia. Eske, pixka bat, como un poco ulertezina, ez? Gauza batzuetarako espektatibak oso gutxi, baina estereotipoetarako... oso altu, bai. Venga, ez? Kirolak, izan behar zara makina bat. Gero beste gauza batzuetarako, ez dakit, ikasketetarako. Bai, oso ohikoa. Eske ez dakit, jende txuriak ez dakit gurekin hitz egiten, ez? Osea, komoko ikusten gaitu eta esaten du, bilduko dut, hartu ditun, absorbitu dudan informazio guztia, ez dakit Zaskibaloia, R&B, rapa, ez dakit zer, eta botako dut dena. Ez dakit nola hitz egin pertsona beltz batekin, ez dakit. Hori da gauza, ez dakit. Niri eja pasau. Bueno, hori bai, olako, parcero, eta olako gauza gai, baina... Parcero, bai. Olako... Detaietxo, nire olako gauzak eja pasau, eta gero... Eske nire askotan olako jendia tortzagatzen nola, nire azkenian jokoa jarretzen jatzu, ez? Eta jazta, eta azkenian jokoan da... Eta ez zaudeten nekatuta, en plan, pertsonaek galdetzeaz nongoak zareten, nongoak dira zure gurasoak eta gauza horiek? Pixka. Niri, hori, Tinderren beti gertatzen zait, en plan... Nongoa zara, eske kuriositatea daukat, eske... Bai hori, konbentzazio guztietan. Eske tatxatu nahi dut nire listan, nongoa zara, bale, frogatu dut. Ez dakit zen den asmoa, Igual, zelako nitxosu berro euskeraz, ez? Ta nungoa zata, garrakua, ta nun jaio zata, donostin. Ez, baina, zure guraso nungoa dira. Ja, eta bere jentzat, sineste zila da, ez? Eta gizu, emo guztian, da, bueno, zatozu, bueno, bihar ez gara ikusi behar, orduan, bueno, ez dut informazio asko mungo. Ojalá pertsona bat izango... Baina, estela... Eske ez da pertsona bat. Igual lehenengo pertsona, bigarrena, baina egatzen momentu batean, tio, eske, zu bezalako blanko basiko pilo bat daude gizarte honetan. Orduan, egatzen da momentu batean, eske, ja, tio. Eguneko laurak pasatu ditut, urrengoa. Urrengoa, eske, txartel bat egin barko genuke, ez? Zuek igual, bai. Nongoa, itxoin, hartuko dut zuaitz genealogiko. Kaixo, Julen Portillo naiz eta hemen gaude zulotikat galdera bat egiteko. Euskaldunok arrazitzak algara? Keda, ez gara bate arrazistak. Nik uste ez azkenean... Nien nahi sentitzen arrazista, ez dakit? Bai, zeba?
Ze nik uste, bueno, Euskaldun guztiak ez dakit. Ez, nire ustez. Eta zu, Euskaldunon bataz bestekua baino arrazistago edo gutxio zea? Gutxio nik espero eta bakit gutxio naizela. Badakizu edo espero zu? Bakit. Inguruan da hola bastante jende inmigrantia eta hola dakau, eta bai, nik uste erditikan gora, osea, onartzen dutela eta hola, eta... Erditik bera da etzeala arrazista. Ba, nire ustez Euskaldunak ez dian ez arrazistak, bataz eskoan inguruan izango naiz, bai. Enuke jakingo median unda onerez. Osa, zure ustez Euskaldunak arrazistak ez da bat? Bueno, bai, badaude, obviamente, egongo ja. Digo jo, mundanetik da hola, baina nien ez konsideratzen bate arrazista. Eta, bueno, orduan hori kontuan eukita, ba, igual bai erdiko baino gutxiago izango nitzala ni. Orduan galdera, zuek arrazista zehazte, bai edo ez? Arrazistak ez geha. Arrazistak ez geha. Ez geha, noski ez gehala. Baino... Arrazismoaz ari gara hitz egiten, baina sarritan fokua ez da dagokion lekuan jartzen. Jon, adibidez, askotan aipatu duzu, sarritan irain arrazistak etortzen direla, beraien burua anti-arrazistatzat duten jendearen hauetatik. Bai, azkenean hau askar betetzen dugu, baina gero konturatzen ez, ze itxen dugun, o ze esaten dugun, ez? Nik uste gai askokin pasatzen den gauza badala, feminismoakin iguala, ez? Jende asko guzti hau feminismoan parte dela, igual, ni mutian izenian, ez? Mutio petzatzen dugu, igual, feminismoan parte gazela, baina gero egizia esan ez dugu itxen ez ebe. Ez hori ekiditzeko. Azkenean, jendek txuriak hartzen du gertutasunaren aitzakia, izateko arrazista, baina komodin batekin, ez? Jo, oso zaila da baita ere gertuko jendeari interpelatzea, familiari, lagunei. Azkenean, nolabait badakizula, zerbait zuzentzen baldin baduzu, ez da baita bat egongo dela horren aurrean. Eta ez dakizu nahi duzun edo ez, momentua denik edo ez, edo hainbesterako den edo ez daki... Nik uste jendia ebe, informazio asko falta jakola, eta ez dala gura esalian jartzen, eta uste bela, esate dutzun hori, gauza normal badala, ez? O beste batek esate dutzula bai, eta uste beste batek esate dutzu, bera bezan aldotzula, ez? Neri, deitze uste danetik ez, beltxi, beltza, negro, holakoak, ez? Bueno, nik gero nahiz lehengoa nik zare sozialetan, beltxi jokat izena jarritxa, eta gauza bat, naturali bat otena, ez? Nire adibidez, nire gertuko lagun batek ditzea, ¿qué pasa, negro, ez dakize? Igual dozta, betiko laguna da, eta ez dakizu? Igual, bar eskartze oso, baina ja, zabaltzen doia nian hori, ez? Horrek ja, itxotzun mina, horke ja, dago jende bat, ez dala ja igual, ez dotzula esautzen, ez dala zure laguna, eta ez dakizela ze finaleak izaten dotzun zure lagun horrek, sartzen da hor, eta hor dago faioa, esperak uste hau, hori. Nik desberdin petxatzen dut, porque, nire laguna baldin bazara, nik uste gutxieneko kontzientzia razial bat izan behar duzu, baina jendeak ez jendeak edo lanketa hori. Edo zein motatako... Ezkenean lanketa hori ez bazu itxen, eta zuk ez bajatzu esaten. Jo, eske, nire gertuko giroan, gertuko jendea. Zaintzen ez banau, nik nire gertuko giroan onartzen badut, non dago grazia zetarako nahi ditutu lagunak. Hau, ez lo que hai, ezin duzu hau ez ikusi, ezin duzu kontzientzia razial bat ez izan nirekin laguna, izan dago gertuko jendeak. Azkenean, ez dut, nola seinalatuko dut kanpora eta barrura ez du seinalatuko. Azkenean, ez dakit. Azkenean zuk begira baten ikusten dozu gauzak, eta besteak beste begira baten. Orduan, askotan bai komeni da, beste horrek, zure gana gerturatu eta ikustia zu beze ikusten dozun. Eta zure asalian jartzia. Ez? Toz uste? Baina ezke hori da izan behar luketen jarrera. Nik adibidez, izan diet lagunei jarrerak azpimarratu eta jakintasunetik batez ere, jarrera hau ez dago ondo edozergatik edo eman dizkiet arrazoiak. Baina, ala defensiba jartzen dira. Eta ala defensiba jartzen dira, gaiari buruz ezer jakin gabe. Ezke hori da gauza. Beraiek pentsatzen dute arrazia dutela eta beraien asmoa dela
lehenezko gauza. Ze azkenean gaiak inkomodatzen du. Azkenean jendeari ez zaio gustatzen zerbait gaizki egin duela esatea. Eta nire ustez jarrera pues, guztiz bestelakoa izan beharko luke, ez? En plan, gaiari buruz jakiten duen pertsona batetik ikasteko grina, ikasteko gogoa izan beharko lukete. Orduan, arrazismoarekin amaitu daiteke jarrera individualetan eragiten edo gure eta inguruken jarrerak aldatuta, edo beharrezkoak dira egiturazko aldaketak? Pues, ez dakit, nik aipatu nahi nuen, ez como beti galdera bat, ez? Como arrazakerekin amaitu daiteke? A ber, por poder, bai. Dela zerbait realista guk espero duguna datozen urteetarako? Ez. Nire kasuan, arrazakariaren kontrako borroka horretan, pertsona txuriei interpelatzerakoan, ez da inporta zaidalako jende txuria haien bizi prozesuan non dagoen noiz nola, baizik eta pertsona horiek izaten duten inpaktua gorputz arrazizatuetan. Ez dut espero eta berdin zait pertsona bat arrazista izan, pertsona horren atzean sistema bat nolabait horiek balioztatzen ez duen bitartean. Orduan, ze pentsatzen dut, berdin zait pertsona hau, baina berdin ez zaidana da pertsona horrek sortzen duen indarkeria eta zonako eragina dauka pertsona horren bere inguru zurian. Orduan, alde horretatik, pixkat. Nire ustez, zure galderari erantzunez, nire ustez ez dela posiblea aldaketa estrukturalik egin gabe arrazakeriarekin bukatzea. Batez ere, arrazakeriak nire ustez jatorri bat daukalako, ez? Eta jatorri hori bizi gauden modelo ekonomikoa izango litzateke, ez? Azkenean, Afrikako edo munduko beste herrialdeetako baliabidez baliatzen gara gu gure bizimodua mantentzeko. Ezuk kontzitatu alduzu jendea nahi duzun modura edo nahi duzun einaraino, baina azkenean ez badira aldaketa, mundu mailako aldaketak egiten, adibidez herrialde hauetako dirigenteekin eta politikariekin eta gure sozietatean generalean jarrera hauek mantenduko dira. Bai, nire pixkat hortik jarraitzuko noan, eta bai ikustia, adibidez, zela jundan hau bai, ez? Eurak beste lanketa dauke, informazio gehiago dauke, azkenean interesa bindielako, eta azkenean gaixa eskutan hartu delako, ez? Eta niri igual hori bai faltau izagat, hasiera esan duten mugan, ez? Gauza asko aparta ditut, eta azkenean zaborra handin jatenian gero junez gauza horre pilatzen, ez? Eta bai gomendoko notzan jendiai, bai hasieratik lanketa bat itxia, interesa jartzia, ikastia, eta gero bai gauza horren aurrian jakitzea izela jolastu, izela konportau. Eta maitzeko, sentitzen dut zure begietarako arazo bat izatea, baina hemen gaudela, hemen egongo garela, gero eta zuek guka hastea saiatu duzuen guzti hori berreskuratzen ari garela, antolatzen ari garela, baitu gaurko sortu den espazioa, gure artean ere aurkitu garen, eta azkenan hemen gaudela eta izango dira ipurdian Granua. Granua. Gero eta gixo gazela. Bai. Horrekin itxiko dugu saioa, ekarpen horrekin itxiko dugu saioa. Eskerrik asko Hiruoi Zulora hurbiltzeagatik, eskerrik asko zuen bizipenak elkarbanatzeagatik. Jakin badakigu saio bat ez dela nahikoa gazte arrazializatu guztien bizipenak biltzeko. Horregatik, sare sozialak eskura dituzue zuen kezka, errealitate edo bizipenak partekatzeko. Instagram eta Twitterren aurkituko gaituzue. Bestalde, aipatu duzuen norbanakoen jarrera aldatzea ez dela nahiko arrazakeriarekin bukatzeko, baina seguru bati baino gehiagori eragin diola, zer hausnartua. Gu 2 aste barru itzuliko gara Zulora. Bitartean, zaindu!